Gertatzen dena da, eta egia da, herri honek ez du agindu bosten urtetan, ez dakit zer den, agintzea, pardon, ahaztu egin zaio, agintzea. Eta beti ibili gara, Espainiaren mendeko jarrera politiko bat mantentzen. Eta hori, egia da, pixka da nik sumatzen dola aintzat, galdu duela, erne egoteko ahalmena, erne eta nola izeure buruaren jabe, eta bat ize garbi edukitzeko txaila zein da. Hoi danak eskabate politika, estrategia politikoaren barruan dauden atala dira. Etxaila ondo detektatu zein da. Eta gero etxaila nola tratatu behar den, ezta? Liburuan aipatzen dut adibidez, ba, erregeari egin zitzaion bisita, San Maiorren partetik. Eta gero kontatzen dut, handi gutxira erregea posguana nola izan zen, eta nola mundu guztiaren aurrean erregeoren prestigioa lurrera erori zen, ezta? Nik esaten dut, Bosguanaren ondoren, hango zinake orain, errega ariskatzen implikazioa gure lurrean, ja bere prestigioa lurrera lupetzetan dagoenean, ba ez, ez da, ez gineke joango, Bosguana ondoren. Horren, hau jetenak irabxe, ba, demokraziak eskaintzen dituen bideak, eta ustez, uste du bide horiek erabiliz, ba, ikusiko dutela, Espainian, ba, hombre, gu, zera garela, zintzoak, eta bar, eta kolaboratzaileak, eta hor merezi dugula zerbait. Eta hor, sortzen da, nire gustorako, sortzen da lako joku bat ere sanoa ez dena politikan. Politikan behitza, eta pixka bat hori da nik salatu nahi dudana. Politikaren funtsa, ez zotegun galtzen, eta ez gauden, eta ez zotegoden hor komplejatuta baita ere gure gainera bota duten violentos petxorrekin, imponitzen dugula, zer, eta horren askotan propagandaren monopolio ere estatu espainola dauka, eta gu jasotzen du alde guztitatik, eta askotan horrek kabia egiten du zure barruan. Eta horrez hori ikusi dauka zirkulazioan jartzen diren ideiekin, zirkulazioan daudenak gizartean, horre geragina dute, eta gozu hitz egiten duzu horren ideia horien arabera, zirkulazioan dauden horien arabera. Eta horregatik askotan politikan ere egin behar da beste ideia batzuk, kontra ideia batzuk zirkulazioan jarri, eta beste naturaltasun bat, eta hori.